Kaixo kazetaguneko lagunak, ongi etorri bideo berri batera. Gaur oso garrantzitsua den zerbaiti buruz hitz egingo dugu. Zure segurtasuna WhatsAppen. WhatsApp bikaina da komunikatzeko, baina iruzurgileen eta nortasun lapurren ehiza eremu gogokoena bihurtu da. Tutorial honetan behin betiko gida emango dizut zure WhatsAppa blindatzeko urrats gutxi batzuetan. Az gaitezen. Lehenengo urratsa eta erabakigarriena bi urratsetan egiaztatzea da. Nola aktibatuko dugu? Zoaz ezarpenak atalera edo konfiguraziora eta kontua atalean sartuko gara. Hemen hautatu egiaztapena bi urratsetan. 6 digituko pin bat eskatuko dizu. Aukeratu ahazten ez duzun bat, baina asmatzen zaila dena. Ez erabili betiko bat 346 edo zure jaioteguna. WhatsAppek gure posta jartzeko aukera ere emango digu, baina urrats hori ez da nahitaezkoa. Orain partekatzen duzun informazioa blindatuko dugu. Hori funtsezkoa da klonazioak eta lagunekin harremanetan jarrez daitezen. Joan ezarpenetara eta pribatutasunaren atalean sartuko gara. Hemen berrikusi behar ditugun doikuntzak profileko argazkia eta informazioa dira. Segurtasun gomendioa da profileko argazkia eta informazioa nire kontaktuak atalean jartzea. Horrela ezagutzen duzun jendeak bakarrik ikusi ahal izango du zure informazioa eta arrotz batek ez du zure argazkia erabiliko profil faltsu bat sortzeko. Segurtasunaren harribitxia taldeak dira. Guztiak aukeratuta baldin badaukagu edonork sar zaitzake edozein taldetan. Aldatu nire kontaktuak aukerara eta zabor taldeak edo iruzur saiakerak saihestuko dituzu. Segurtasun softwarerik onena zuzara. Ikas dezagun iruzurrik ohikoenak aitortzen. Premiazko dirua edo datu pertsonalak eskatzen dituzte, banku gakoak, pinak eta bar, inoiz ez bidali. Zure semea dela dioen zenbaki ez ezagun batek idatzi dizu, edo banku batetik, edo paketeria enpresa batetik. Ez fidatu. Ortografia akatsak, formatu akatsak edo esteka susmagarriak dituzten mezuak, ez egin klik. Promesa harrigarriak, sari bat irabazi duzu edo inbertsio bermatua dioen mezuak. Egia izateko onegia baldin bada, iruzurra da. Horrelako mezuren bat jasoz gero, salatu. Irekitxata, ukitu izena edo zenbakia eta mugitu beheraino. Bertan hautatu, blokeatu eta salatu. Besteak babesten lagunduko duzu. Segurtasun kopiak muturretik muturrera zifratzea da segurtasun neurri aurreratuenetako bat. Zure txatak zifratuta daude jada, baina baliteke zure odeiko segurtasun kopia ez egotea. Horretarako zifratzea muturretik muturrera aukera aktibatuko dugu, txaten konfigurazioan. Pasahitz bat edo pin bat eskatuko dizu, eta hori ondo gorde. Azkenik, mantentze lanak. Mantendu zure aplikazioa beti eguneratuta. Eguneratze bakoitzak segurtasun partxe berriak dakartza. Urrats hauekin zure WhatsAppa inoiz baino seguruago dago. Hartu 5 minutu WhatsAppeko doikuntza hauek berrikusteko. Bideoa gustatu bazaizu, emaiozu gustoko dut eta bidaliezu zure lagun eta senidei. Hurrengora arte.